Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala. Fenomeno meteorologiko batzuk nolabaiteko erregulartasunez bizi dutenen nortasunaren parte dira. Adibidez, Patagoniako parajeak astintzen dituen haize bortitza, Londresen ia etenik gabe ari duen zirimiria, edo baita Oklahomako tornadoak ere. Adibide hurbilago bat, Euskal Herriko kostaldeko enbatak dira. Enbata tipikoak, frontalak, euria dakartzaten enbatak, edota hondartza egun perfektua zapuzten duten enbatak. Bata izan, ala bestea izan, nabaritu egiten ditugu, eta horietako asko arriskutsuak izan daitezke biztanleentzat. Hori bai, zientziak aurrerapen handiak egin ditu 1912ko abuztuaren 12koa bezalako galerna historikoak 153 arrantzale, gehienak bermeotarrak, hil zituenetik. Troposferako atal honetan, enbatei buruz hitz egingo dugu. Zergatik dira hain gureak? Beste inon topatu daitezke? Munduko kostalde ezberdinetatik nabigatuko dugu, beste galerna batzuk aurkitzeko asmoz. Topatuko ditugu? Zatoz gurekin! Laugarren atala. Enbatak. Kantauri itsasoaren ertzean bizi bazara badakizu zer den enbata bat, eta behin baino gehiagotan haren lekuko izango zinen ziurrenik. Baina barrukaldean bizi bazara eta hondartzara gutxi joaten diren horietakoa bazara, agian urrun samar geratuko zaizu fenomeno hori. Beraz, hasteko definitu egingo dugu. Enbata haizearen abiadura eta norabidea bapatean aldatzea da, eta kostaldeko nabigatzailei zein hondartzetako erabiltzailei arazo larriak eragiteko gaitasuna du. Haizeak mendebal edo ipar-mendebaldera egiten du bapatean eta gainera areagotu egiten da. Kasurik txarrenetan 120 km/h abiadura gainditzera ere iristen da. Inpaktu handiena kostaldean dute, itsaso barrenean lehen 50 km/h edatzen da haren eragina. Lurrean intentsitatea txikiagoa da. Ia urtero hondartzan lasai gaudela, eguzkitan, itzalean irakurtzen, uretan edo pasiatzen, galerna sartu eta hondartzatik berehala batean atera behar izaten gara. Horrelako enbatei, enbata tipikoak esaten diegu. Udako egun bero tipikoa izaten da, lasaia, eguzkitsua, ia haizerik gabekoa edo gehienez hego-haize ahula dabil. Bapatean, ezer susmatu gabe eguzkitakoak egan hasten dira. Uretatik hotzez irteten gara eta halabeharrez hondartzatik alde egiten dugu korrika eta presaka. Gaur egun, enbata bat sortuko dela aurreikusteko behar besteko eskala eta trebetasuna duten eredu meteorologikoak ditugu, eta gehienetan pronostikoak onak izaten dira. Gainera, isa komunikazio tresna dugu lehengo Twitter sare soziala. Denbora errealean haize aldaketaren berri eman dezakegu, kostaldeko herrietara noiz iritsiko den aurreratu dezakegu, eta horrela portu eta hondartzetako erabiltzailei prest egoteko denbora eman diezaiekegu. Galerna abisua megafoniaren bidez entzun ahal izango dugu sorospen postua duten hondartza guztietan. Hondartzatik alde egiteko eskatuko digute, eta horixe da egin behar duguna. Arriskurik handiena, haizea bapatean aldatzearen ondorioa da. Eta beraz, abisurik jasotzen ez badugu, nabigatzen, igerian edo hondarretan lasai etzanda harrapatu gaitzake eta kalte handiak eragin. Arriskutsua izan daiteke, baina liluragarria ere bada. Beti patroi berari jarraitzen dio. Indar handiagoarekin edo txikiagoarekin iritsi daiteke, abiadura handiagoan edo txikiagoan mugitu, baina beti berdin jokatzen du. Mendebaldetik ekialdera edatzen da, gure kostaldean zehar, eta indarra hartzen du bidean. Enbata, Bizkaiko mendebaldetik sartzen da, eta Gipuzkoarantz doa zuzen, besteak beste, Bermeo, Lekeitio, Ondarroa, Deba, Zumaia, Zarautz eta Donostiatik igarotzen da. Beti ordena berari jarraituz, kilometro, Lapurdiko kostalderaino, eta han desagertzen da. Lapurdin kostaldeak norabide aldatzen du eta iparralderantz tolesten da. Ondorioz enbatak indarra galdu eta bertan desegiten da. Izan ere, gure kostaldearen orientazioa funtsezkoa da fenomeno hau eratzeko. Zehatzago esateko, funtsezkoa da kostaldea mendikate baten paraleloa izatea. Gure kasuan, Bizkaiko eta Gipuzkoako barnealdeko mendiekiko paraleloa.
Haizea aldatzearekin batera zuetako askok nabarituko zenuten ziur, temperatura bapatean jaisten da. Ohikoa da, ordu erdi eskasean 8-10 gradu jaistea, batzuetan gehiago ere bai. Gainera, presioak gora egiten du eta hezetasunak ere gora. Haize zakarren ondoren, behe-hodeiak edo itsaslainoa agertzen dira eta batzuetan euria eta trumoi ekaitzak ere izan daitezke. Batzuetan, enbatekin batera, hodei ikusgarri bat azaltzen da, arkus izenez ezagutzen dena eta nolabait enbataren nortasun ikurra bihurtzen dena. Enbata asko sortu dira gurean eta beraz adibide asko ditugu. Azken urteetako enbata tipiko handienen artean 2015ko uztailaren 3koa nabarmendu dezakegu. Santa Clara estazioan Donostian orduko 80 kilometrotik gorako boladak utzi zituen. Baina enbata gehienek ez dute 80 kilometro orduko abiadurak gainditzen eta ordu bat edo bi behar izaten dituzte gure kostaldea zeharkatzeko. Eta nola ez, itsasoaren egoera ere bapatean aldatzen da. Oso denbora laburrean, bare egotetik 3 edo 4 metroko olatuak sortzera igaro daiteke. Kontuan izan behar dugu, kostaldean gertatzen diren haize aldaketa guztiak ez direla enbatak. Kasu gehienetan, haizea pixkanaka biratzen da, adibidez fronte hotz bat iristen denean. Enbatetan esan bezala biraketa horrek bapatekoa izan behar du. Baina batzuetan, fronte baten etorrerak enbata sortzen du. Enbata frontalak deitzen zaie. Horiek errazago ikusten eta aurre ikusten dira fronte hotzarekin batera iristen direlako. Baina jakina, fronte hotz gehienek ez dute enbatarik sortzen. Eta oro har, enbata tipikoak baino gogorragoak izan arren, inpaktu txikiagoa sortzen dute. Ez direlako hondartza garaian gertatzen edo fronte baten etorrerak berak eragiten duelako kaltetuta suertatu daitezkeen jarduerak ez egitea. Enbata tipikoak oro har maiatza eta iraila bitartean izaten dira, gehienak abuztuan. Frontalei dagokienez, urteko edozein sasoitan gerta daitezke, baina udaberrian errazago sortzen dira. Azken urteetan neurtu diren boladarik handienen artean, 2020ko maiatzaren 4koa dugu. Izan ere, Punta Galeako estazioan 121 kilometro orduko bolada izatera iritsi zen, eta temperatura 12 gradu jaitsi zen ordu erdian. Aipatu bezala, galerren ondorioak kostaldetik gertu dauden eremuetan bakarrik nabaritzen dira. Baina bada beste datu bitxi bat ere. Atmosferan gora eginez gero, soilik lehenengo 1200-1500 metroei eragiten die gutxi gora bera. Hau da, altitude horren gainetik egan egiten duen hegazti batek, ez du haizearen biraketa hori antzemango eta bidaia lasai asko jarraitu ahal izango du. Lekeition, hondartzatik korrika eta presaka ateratzen ari diren momentu berean, markinan paseatzen ari denak ez du agian ezer nabarituko eta txankletetan jarraituko du itzalaren bila. Larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak abisu bat emango du enbata sortu edo gertatzeko aukera dagoen guztietan. Abisu horia izango da kostaldean 60 kilometro ordutik gorako haize boladak espero direnean. Alerta laranja 80 kilometro ordutik gorako boladetarako eta alarma gorria 120 kilometro ordutik gorakoak direnean. Munduan ez dago enbatengatik abisuak eman behar diren leku askorik, baina ez gara kasu bakarra. Galerna kostaldeko fenomeno bat da, kostaldean harrapatutako perturbazio izenez ezagutzen den fenomenoen parte da. Ingelesez, Coastal Trap Disturbances izenarekin ezagutzen direnak. Planetako beste puntu batzuetan ikusi dira horrelako perturbazioak, eta horietan guztietan kostarekiko paraleloa den mendikate bat dago. Kostaldean harrapatutako perturbazioak modu simplifikatuan itsasgeruzaren aire fluxuak dira. Kostaldeko mendien kontra harrapatuta geratzen dira eta kostalde horretan zehar presio gradiente bati jarraituz edatzen dira. Gure enbaten lehen guzu horiek adibidez Kaliforniako kostaldean, Australiako hego-ekialdean eta Hego-Afrikako ekialdeko kostaldean aurki ditzakegu. Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala.